grabatzen hasi natzaizu, zemuz? Gaizki. Ze altura dagon, ze urtegi jartzen duen, dena ondo dago. Ez dara mazu deus erortzeko modun, ez da? Berenize, todo okei? Okay? Bagoaz, konfidantzaz, salto aurrera, bai? Bagoaz. Ba, anemi. Iru, bi, bat, anemi! Orain azalduko da berriz, orain berriz azalduko da, eh? Agustu! Hortze duzue, iru, bi, bat, anemire!